da, urrengo ipuin baten titulua da, Orratzak. Eta, hau, bastakit 1979 inguruan kokatua dago, eta oroitzapenetatik tiraka egina dago, eta bi giro agertzen dira. Orratza izango litzateke biak batzen dituena. Bat da, orduko ambulatorioak eta orduko praktikanteak, hau da, edozein gaixotasunen aurrean, garai batean, antibiotikoak errezetatzen ziren oso erraz, gaur baino erresago, eta injekzio bidez ematen ziren, ezta? Eta orduan praktikantea izaten zen, injekzioa jartzen zituena, eta umeak, ni behintzat, eta nire inguruko asko ere bai, izuik haratan edukitzen zituen personaia bat. Orduan, batetik agertzen da ambulatorio praktikante giro hori, Osakidetza baino lehenagokoa, eta bestetik agertzen da, kinki izandako bat, kartzelatik atera da, eta, bueno, bere negozio batean nola da bilen, eta orduan orratza ere aipatzen da, heroina ere orduan ari zalako hasten gure artean.